Kaixo, ongi etorria, ekuazio ez linealen sistema baten aurrean gaude, eta saiatuko gara beti bezala bi ekuazioak simplifikatzen, alden sinplena jartzen. Gertatzen da, behar bada konturatu zera, I eta I berdina daude, horren, kenketa egiten badugu, joango litzaiguke ja I, eta geldituko litzaiguke ekuazio bat aldagai batekin bakarrik. Horrak, goida beste erabat egitea. Bekiko dut, esan dizut da, bezala, jamonez, simplifikatzen eta gero metodo bat erabiliko. Erroketa bat dugunean, zer da egiten duguna? Erroketa bakandu, bakarrik utzi. Horra, bakarrik usteko zer egin behar da, bi hau bestaldera pasa. Zer da, zatitzen bestaldera, bidertzen. Bana, dena. Horrak, geldituko litzauke horrela. Berdin? Eta bana bidertuz, bi I gehi 8. Gogoratu, geldituko litzauke horrela eta, horrela da berez. Lehen guk bidertzerakoan, gelditzeu horrela. Horren bai, bakanduta dagoelako bi atalak egingo ditugu berbi. Orduan, bi, zati bi, bat. Orduan, gelditzeu horrela. Eta horren eskubikoa egin bat dugu biderkagai nabarmen bat. Bi I, bider bi I. Lau I berbi. Horregoa, gehi, bi bider, lau bider 8, 32 I. Eta da, 8 bider 8, 64. Horren zer egin dezakegu? Ze berbi eta lehenengo mailakoa ditugu. Isa bakandu, eta bakantzen badugu, nola geldituko litzaiguke? Horren hortara, isa berdin, lau I berbi, gehi, 32 I, gehi, hau kentzen pasatzen da, gelditzaigu, 61. Bigarren ekuazioan ere berdin egingo dugu. Erroketa, bakandu egingo dugu. Orduan, bakarrik usteko, hau pasaba dugu eskubitara. Gelditzen da horrela. Kentzailena batutzen, gehi lau. Horren, erroketu kenduko dugu. Hau da isa, ze bizati bi bat da. Toan hasi bat dugu, lehen bezala. I bideri, I berri, gehi. Bi bider, lehenengo gaia, bigarren gaia, 8 I. Eta, lau, bider lau, 16. Hemen dugu bestea. Horren zer egin behar dugu? Zer aliko genuke? Argi dago, ezta? Berdintzen metodoa, ezta? Beitu, isa bakanduta. Espazien bakanduta egongo, ordezkatzera bile beharko genuke. Horren jarri betu biak berdina diola. Lortu dugu gure lehenengo helburua. Ekuazio bat aldagai batekin bakarrik. Beitu, I, isari gabe dago. Horren, egin dezakegu eta kalkulatu dezakegu iren balioa. Bigarren mailako ekuazio bat bezala. Horren, eramango dut hau, ezkerretara, lau I berbi, ken I berbi, iru I berbi. 32 ken 8 I, 24 I. Eta, 61, ken 16, 45. Zabaki handi xamarrak dira, ezta? Horrela iristen zaigunean, saiatu behar dugu ahal badabetzat simplifikatzen. Ikusten, zenbaki baten multiploak diren edo ez. Zein kontatu zean, 3, 24, 45 direla 3-ren multiploak. Beraz, zein daiteke denak, zati 3, sinpleago izateko. 3 zati 3, bat. 24 zati 3, 8. 45 zati 3, 15. 0 zati 3, 0. Honekin, badugu A, B eta C. A da bat, B da 8 eta C da 15. Horren bai, has gaitezen. I berdin. Minus B, minus 8. Gehi ken. 8 bider 8, 64. Ken,
lau bider bat, bider 15. Zati, bi bider bat, bi. Berdin. Minus 8 gehiken, lau bider 15 egin behar da lehenengo, dela 60, 64 lau. Ken 60, lau. Zati bi. Ba, gelditzen zaigu horrela, bi. Horen, bi iak aurkitu bat ditugu, jarriko dugu, i bat dela minus 8 gehi bi zati bi, eta bestea da minus 8 ken bi zati bi. Zer bada i bat? Minus 8 gehi bi minus 6. Minus 6 zati bi minus 3. Horan badugu bat. I bat dela minus 3. Eta i bi minus 8 ken bi minus 10. Minus 10 zati bi minus 5. Ba badugu i bi da minus 5. Horen, fatazego jakitea isak zenbat balio duen, ordezkatu bat dugu edemen. Adibidez, hemen ordezkatuko dugu simpleago delako. Honekin hasiko gara. Jakiteko zenbat balio duen isak. Isaren ordez jarriko dugu minus 3. Orduan da, isa berdin, minus 3 parentesi artean berbi, gehi 8 bider minus 3 parentesi artean, gehi 16. Isa, kasotan bat, izango litzateke minus 3 bider minus 3 bederatzi, 8 bider minus 3 minus 24, eta 16. Zer gelditzen zaigu? Lehenengo positiboa batuko ditut, bederatzi gehi 16, 25 dira. 25, kena 24 bat. Horran, isa bat izango litzake bat. Ibiren kasuan, isa berdin, minus 5 berbi, gehi 8 bider minus 5, gehi 16. Isa bi izango litzake. Minus 5 bider minus 5, 25. 8 bider minus 5, minus 40, eranken 40, eta hau da, gehi 16. Lehenko plusa batuko ditut. 25 eta 16 atatzen zaizkit 41. Ken 40 bat. Ba, hemen ere ditu, bat atatzen. Bietan bat. Horrak, hau da bi soluzioak, ba, ez dakigu, zergatik, erroketa dagoenean, egiaztatu behar dugu, behar bada, bi hautako soluzio bat okerra izan daitekelako, edo biak, goazen aztertzea. Hasiko gara egiaztatzen ea soluzio hau zuzena den edo ez. Ordezkatuko dugu hemen, jarriko dugu. Isaren ordez, bat. Gehi 3, zati bi, berdin. Iaren ordez, minus 3. Hau ze bada? Bat gehi 3, lau. Lauren erroa, bi. Horran da, bi, zati bi, berdin, eta hemen minus 3 gehi lau, da bat. Bueno, egiaztatu dugu. Oraingoz, hau betetzen du. Orain hemen, isaren ordez, esan dugu bat jarri behar dugula. Ken bat? Berdin. Iaren ordez, minus 3. Gehi 3. Hora bat, ez da? Hora bat ken bat, 0. Minus 3 gehi 3, 0. Hora, betetzen du. Hau, bai da soluzioa. Oan ikusi behar dugu, bigarrena soluzioaren edo ez. Erroketa. Isa dela bat, gehi 3, zati bi, berdin. Iaren ordez, minus 5. Gehi lau. Zer badau? Lau. Lauren erroa, bi da. Horren da, bi zati bi, berdin, minus 5 gehi lau da, minus bat. Argi dago, ez duela betetzen. Bat eta minus bat, ez da berdina. Horren, hau, ez da soluzioa. Ez du betetzen ekuazio bat. Beste ekuazioa behar da ere ez du betetzen, guazen ikustea.
Isaren ordez bat jartzen dugu. Ken bat, berdin, I da minus bost, gehiru. Bueno, da bat ken bat 0, eta minus bost, gehiru da minus 2. Honek, hau ere okatu. Soluzioa orduan, hemen jarriko dut. Isa berdin bat, eta I berdin minus 3, kendu diot azpi bat eta azpi bat, ze soluzioa bakarra dago. Edo, jarri daiteke baita ere, bat minus 3 puntua. Eta horrela bukatuko genuke, ulertu duzulakoan beste bat arte. Agur?